Bigarren greba eguna dute gaur Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako osasun sistema publikoan. Greba eguna ditu dute gaurko ere ELA, LAB, SATSE, Comisiones Obreras, UGT eta SME sindikatuek Osakidetzaren desegitea salatzeko eta langileentzako baldintza duinak eskatzeko. Atzo goizean abiatu ziren lehen manifestazioak Osakidetza salba dezagun lelopean Basurtuko erietxetik eta Donostia ospitaletik. Gasteizen ere Txagorritxuko erietxe parean elkarteratzea egin zuten. Protestetan osasun publikoaren aldeko aldarriak aireratu zituzten negoziatzeko jarrera eskasa egotzi zioten Osakidetzari, privatizazioa gaitzetsi zuten eta osasun sailburu Gotzone Sagarduren dimisioa eskatu zuten. Gaur goizean ere manifestazio handiak egon dira Gasteizen, Bilbon eta Donostian. Kaixo, eguerdion, maiatzak 19 ditu gaur eta honekin batera bigarren greba eguna dute Osakidetzako langileek. Osasun sistema publikoaren desegitea salatzen dute eta langileentzako baldintza duinak aldarrikatzen dituzte. Jaurlaritzak zerbitzu minimoak ezarri ditu, baina edonola ere Osakidetzaren egoera larria eta negoziazioaren blokeoa salatzeko milaka lagunek protesta egin dute. Sindikatuen esanetan, oihartzun oso handia izan du atzoko deialdiak eta batez ere lehen mailako arretan. Sindikatuek hortarazi dutenez, gutxieneko zerbitzuak kontuan hartu behar dira, portzentajeen arteko aldeari erreparatzeko. Izan ere Jaurlaritzak ezarritako zerbitzuen arabera, jai egunetako martxan jardungo dute erietxeek eta osasun zentroek, baina arreta jarraituko zentroetan eta larrialdietan ez da aldaketarik izango arretan. Eta 9 egun geratzen dira udal eta foro hauteskundeen gauarako. Hori dela eta hemen jaso dugu Arabako EAJko eta EH Bilduko hautagaiek proposatzen dutena osasun sistema publikoa hobetzeko. Osasuna sendotu behar dugu eta badaukagu zer hobetu. Nik uste dut hori etortzea naturala dela. Etortu behar dugu gure osasun sistema hobetu behar dugula. Hala eta guztiz ere, esan behar dut, osasungintzaren inguruan dauden kritikak ez direla soilik Euskadin ematen, nik uste dut estatu osoan ematen direla eta beste Europar Batasuneko herrialde batzuetan ere. Ze hori aurre egin beharko diogu ere, bai, desoreka handia dago Araban, hiria eta herrien artean, eta osasungintza eta zerbitzuen falta hori gero eta handiagoa edo handiagotzen du, ez? Orduan, guk pentsatzen dugu osasuna dela beharrezkoa bermatzea, kalitatezko osasuna bermatu beharko dugu, nahi badugu gure herriak bizirik mantendu. Eta iritsi da dagoeneko Umore Azokaren 23. edizioa Leioara. Herriko kaleak ikuskizunez bete dira atzotik hasita eta honek igandera arte iraungo du. Guztira, 43 konpainiaren 90 emanaldi eskainiko dituzte udalerriko 17 espaziotan. Besteak beste dantza saioak, zirko emanaldiak, magia ikuskizunak, txotxongiloak, klounak eta piroteknia egongo dira. Konpainien ia erdiak izango dira Euskal Herrikoak, 17 hain zuzen. Estreinuen artean berriz, 10 euskal talderen lanak ikusial izango dira, lehenengo aldiz gainera. Eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiokun eguneko gai nagusiari. Bigarren greba eguna dute gaur Osakidetza osoan Euskal Autonomia Erkidegoko 3 hiriburuetan. Osakidetza salba dezagun lelopean Osakidetzaren desegitea salatzen dute grebalariek eta langileentzako baldintza duinak eskatzen dituzte. Greba dute Osakidetza osoan osasun sistema publikoaren desegitea salatzeko eta langileentzako baldintza duinak aldarrikatzeko. Ikusten dugula jarraipen oso zabala izaten adira orokorrean, bereziki lehen arretan, eta horrek erakusten duela zelako larritasuna daukaten arreta maila horretako langileak. ELA, LAB, SATSE, Comisiones Obreras, UGT eta SME sindikatuek grebara deitu dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako osasun publikoko langileak. Lan uste asteazkenean gaueko 10etan abiatu zen. Osakidetzaren egoera larria eta negoziazioaren blokeoa salatzeko protesta egin dute. Izan ere, sindikatuek ohartarazi dutenez, arazoak egiturazkoak dira. Eta horregatik, berelako konponbideak exigitu dizkiote Jaurlaritzari. Osakidetzak dauzkan arazoak estrukturalak diala, pandemiaren aurretik datozela, eta ez degula ikusten borondaterik osasun sailaren partetik konponbideak emateko edo martxan jartzeko.
Orain dela urte bete, azkeneko greba eguna deitu gendun, hortik aurrera mahai negoziatzailea erabateko blokeoa dauka, ez dago edukirik, eta aitzaki bezala Osakidetzak behin da berriz erabiltzen du pandemia eta langileen eskazia beste egoera batean aplikatzen oso zailak izango liratezken neurriak hartzeko. Lakuak gutxieneko zerbitzuak ezarri ditu. Hala, ospitaletan, jaiegunetan aritzen diren langile kopuru bere egongo da larrialdietan, sukaldean eta janari banaketan. Altak eman halko dira, eta dialisi, onkologia eta atzeratu ezin diren tratamenduak mantenduko dira. Lehen arretako zentroei dagokienez, larunbatetan ohiko den langile kopurorekin arituko dira. Zalatzea ere, zerbitzu minimoen interpretazioa usurskoa izan dela, milaka langile geratu diala gaur egun greba eskubiderik gabe. Bi eguneko lanustera daude deituta Osakidetzako beharginak eta mobilizazioetan langileen tratu txar sistematikoaz ohartarazi dute. Izan ere, osasun publikoan egoera gero eta prekariagoa dela diote, eta horrek arreta prekarizatzea ondorio gisa duela. Eta egoera horren aurrean, osasun sailaren jarrera kritikatu dute. Gor eta mutu jarraitzea erabaki baitu kaleko aldarrien aurrean. Eta Arabako PSeko eta Elkarrekin Podemoseko hautagaiek ere haien proposamenak plazaratu dituzte osasungintzaren inguruan, ikus ditzagun. Ikusten ari gara nola, Araban landa eremuko eta hiriguneko zerbitzuak, nahiko ezberdinak direla. Guk uste behar dugula Osakidetzak eta Euskal Jaurlaritzan badakigu lanean dabiltzatela, lehenik eta behin inbertsio publikoa sendotzea, inbertsio publiko hori orekatuan eta doitzea lurraldez lurralde, eta Araban lehenengo arreta hori sendotzea. Garatu behar dugu gehiago zaintza, garatu behar dugu gehiago Osakidetzaren egoera, eta horretarako bakarrik dago bide bat, publikoa den guztia handitzea, legeak egitea, hori defendatzeko, eta orain arte egin diren ereduak kentzea, pribatutasuna bakarrik ekartzen dutelako. Eta maiatzaren 28 begira alderdi politikoek feminismoa eta emakumeen etxeen beharra jarri dute erdigunean. Izan ere, Bilbo da hiriburuen artean emakumeen etxerik ez duen bakarra. EH Bilduren arabera, EAJ eta PSE dira horrelakorik ez egotearen erantzule. Zirotipoan itz, zuriateak itziz, txiratuak gintzen gaitasun gainetik. Horein da unea, emakumea, feminismoaren garaipena. Emakume, izan libre, gizarte feminista eraikitzen. Emakume, irabazle, machismo zikina alboratzen. Hauteskundekin jarraituz, Arabara egingo dugu salto berriro ere. Izan ere, bertako hautagaiek lan arloa hobetzeko haien proposamenak azaldu dituzte. Gure programan ez dago jasota, baina nik uste dut horrelakoak aztertu behar direla, detailea uste dut ondo aztertu behar dugula, ze horrelako gauzak inpaktu handia dute edo eragina handia dute jendearen bizikalitatean, eta uste dut ondo aztertzea ezinbestekoa dela. Idoia Mendia lehendakari ordeak proposatu egin duela, lau eguneko lanaldi hori elkarrizketa sozialeko mahaira eramatea, eragile sozialekin, hemen esan beharra dago, eragile sozialak, parte hartzen duten eragile sozial bakarrak, Comisiones Obreras eta UGT direla, eta oso aproposa da, eztabaida horra dago, eta gure historia horrela azaltzen da, gure izaera politikoa, alderdi sozialistaren izaera politikoa horrela azaltzen da. Gu jaio ginen duela orain 150 piku urte erreibindikazio horrekin, 8 ordu lanaldirako, 8 ordu atsedenerako eta 8 ordu prestakuntzarako, kultura egiteko, aisialdirako ez da, eta dudari gabe, epe labur batean ikuste hori helduko dela.
Bai, bueno, igual bi kontu desberdinak dira. Alde batetik gu beti izan dugu pertsonen bizitzak erdigunean ipini beharko direla, eta hori izango da gure helburua neurriekin eta zergekin eta. Baina beste aldetik, nik uste dut hori aztertu beharko dela. Lana lantegiz lantegi, tokiz toki, ze segurazki badaudela aukerak hori aurrera eramateko, eta oso importantea da kalitatezko bizitza bilatzea edo bermatzea jendeari, ez? Eta horretan baldin badago 4 eguneko jardunaldia, gu ados. Eta diputazioan zer? Aztertu beharko da, eta hori bai igual lotzen dut beste kontu batekin, eta da sistema fiskalarekin, ez? Fiskalitatea zergak justuagoak izan beharko dira, eta ekimen pilo bat sartu dugu, baina guk askatzen dugu gainera erreforma fiskal bat duina eta justua izan dezala. Nire ustez ondo dago enpresei abantailak ematea, horrelako ideiak hartzen badituzte, baina ez dut uste gauza dela abantailak ematea, baizik eta legeak jartzea horretarako. Azken batean, ikusi dugu enpresei ez bazaile egiten halakoak garatzea ez dutela bere kabuz egingo. Beraz, noski 4 egungo astea beharrezkoa da, beti etorriko dira ere esanez, zinezkoa dela, azken batean hori izango dela kaos bat, baina hori esan da betidanik. 16 orduko lan orduak zeudenetatik, 7 eguneko astean lan egiten zenetik, eta azken batean ongizatearen nukleoa da. Hori, denbora gehiago dukitzea, eta horretan gaude, bai noski. Eta Michelin enpresako 6 langile baino gehiago mobilizatu dira Gasteizen. Duela hilabete 2 inguru hasi zuten hitzarmen berriaren negoziazioa sindikatuek eta zuzendaritzak estatu mailan, eta dagoeneko 6 bilera egin dituzte. Plantillak erosteko ahalmena berreskuratzeko soldata igoera handiagoa exijitu du. Hauteskundeekin jarraituz, Gipuzkoara egingo dugu salto. Izan ere, EAJko eta EH Bilduko hautagaiek astean 4 eguneko lanaldia sustatzeko haien proposamenak azaldu dituzte. Europako beste herrialde batzuetan etekin honak eman ditu eta pentsatzen dugu hemen ere emango dituela, telelana bultzatuz, baina niretzako hemen badago kontu bat funtsean oso garrantzitsua dena, eta da lana eta zaintzak banatzeko egiten den hautua. Zentzu horretan, ikuspegi feminista batetik egiten den ekarpena ere, Euskal Herria Bilduk egin dien ekarpena ere, uste dut oso garrantzitsua dela, zentzu horretan ere urrats bat eman behar dugulako, nik uste dut honek benetan funtzionatuko du. Behar degula ahalegina herri hau aurrera atera ahal izateko. Esfortzuak biderkatu egin behar dira eta esfortzuaren kultura hori ere sendotu beharrean gaudela. Beraz, ea nola geran gai bi horiek aurrera eraman ahal izateko. Alegia gure lan baldintzak, duinak behar dute izan, eta aldi berean ekonomiak eta gure enpresek eta gure administrazio publikoek behar dute konpromiso sendo bat, eta ea nola gai geran hori dana uztartu ahal izateko eta esploratzeko prest hori eta beste formula batzuk ere. Eta Gipuzkoan atzo Pasaiako Sarraskiko poliziak identifikatzeko bigarren saioa egin zuten Donostiako epaitegietan, baina lekuko bakarrak Joseba Merinok ezin izan zuen 100% inor identifikatu. Nola joan den errekonozimendu proba ikus dezagun. Komando autonomoetako 4 kideen hilketekin lotuta egon daitezken poliziak identifikatzeko bigarren saioa egin zuten ostegunean, Donostiako epaitegietan. Polizia bakarra egon zen saioan, baina ezin izan zuen identifikatu 100%.
Alegia 7 dira Joseba Merinok Pasaiako sarraskitik bizirik ateratzen lekuko bakarrak aurrez ezagutu zituen poliziak, material grafikoan. Eta martxoaren 28an 3 identifikazio saio egin zituzten, baina ez zuten emaitzarik izan. Asteon beste 3 polizia izan behar zituen aurrez aurre Merinok, errekonozimendu saioan, baina ezin izan du inor identifikatu. Aintzat izan da polizia bakarra egon dela azkenean, parte hartzekoak ziren gainerako 2 poliziak hilik daudela esan baitute. Abokatuak esan du urte asko igaro direla, 39 urte hain justu, eta zaila dela inor identifikatzea. Testuinguru horretan, beste identifikazio saio bat eskatuko du, polizien garai hartako nortasun agiriaren argazkiekin eta beste argazki ofizial batzuekin. Hilik dauden polizia horien agiri ofizialak ere eskatuko dituzte. Biktimen senideek eta lagunek Pasaiako sarraskian gertatutakoa ikertza eta argitza exigitzen dute. Gizarte osoari dagokion kontu bat dela iritzita eta aitortza ofizial bat espero dutela. Oinarte erakundeak edo Jaurlaritzak eragin digun min horrek horren soluzioa erraza da. Horren soluzioa da konpromisoak hartzea. Gurekin elkarlanin eta modu egoki baten eta konfiantza emanez, konpromisoak hartzen badituzte eta konpromisoiek aurrea ematen badituzte, oinartekoa desastre bat izango zen. Baina hemendik aurreakoa berbaldin bada eta lan ondo eta txukunite baldin babe, gu hori aitortzeko inolako eragozpenik ez dugu izango. Gogoratu behar da auzia 2018an artxibatu zela, Europako Giza Eskubideen Auzitegiak seniden elegita baztertu ondoren. 2020an baina Merinok dokumental batean ezagutu egin zituen ustez hilketa horietan parte hartu zuten poliziak eta identifikazio saioak egitea eskatu zuen. Gipuzkoako auzitegiak azaroan ireki zuen berriro auzia. Eta Bizkaiko hautagaiak bertako etorkizuna zaritu dira oraingoan. Aurrera begira dituzten lehentasunak azaldu dituzte. Ez dakita hasieran edo amaiaren esatea, baina edozein politika publikoa gauzatzeko dirua behar da. Eta baita ere, politika fiskalaren bidez dirua lortzeaz gain instituzioak behar dituzten politikak aktibatzeko aberastasuna berbanatzen da. Guk uste dugu gaur-gaurkoz eskema zarkitu horietan murgilduta gauden bitartean fiskalitatea ez dela gai horrelako erronkei erantzuteko eta beraz aldaketa fiskal sakon bat beharko genuke progresiboa bihurtzeko gure sistema fiskala, hau da gehien dauzkatenak gehiago ordaintzeko eta horrekin berbanak eta ariketa egiteko, baina baita ere ekonomia eta gizartea sustatzeko politika publiko sendoak aktibatu ahal izateko. Beste aldetik, uste dugu munduan gauzak aldatzen ari direla, lehen aipatzen duen moduan, paradigma berria sortzen ez ezkigu maila ezberdinetan. Gobernantza oso garrantzitsua da jendea instituzioekiko konfidantza berreskuratzeko. Ikusten dugu arazo bat bezala, jendeak instituzioak arazo bezala ikusten dituela eta horri buelta eman behar zaio gardentasunaren bidez eta ateak eta leihoak irekitzen gardentasunez eta eredugarritasunaz aritzen instituzioetatik. Zaintza eskemak ere oso zarkituta daude, zerbitzuen privatizazioa agortuta dago eta ikusten dugu etengabeko lan gatazketan murgilduta gaudela aldundiarekin zerikusik daukan hainbat zerbitzu privatizatuetan, garraio eremuan ere, pentsatzen dugu paradigma berriak aktibatu behar direla, dagoeneko hormigoia eta kotxe pribatuak goia jo dutela, eta munduak eta aldaketa klimatikoak exigitzen digula ere, garraio sistema berriak aktibatzea publikoan zentratuta, eta bar luze bat. Orduan pentsatzen duguna, azken finean, behar ditugula 3 gauza funtsezkoak. Lehenengoz eta behin, azterketa egokia, aldaketak irakurtzea, beste aldetik politikak egiteko beste modu batzuk, gardentasuna eta jendearekiko konfidantza edo jendearen konfidantza berreskuratzeko, eta hirugarrenik beste motako politika batzuk, ausartagoak eta aurrerako jauak. Azken finean, uste dugu Bizkaia herrialde ezkertiarra dela soziologikoki, jendea hemen Bizkaian gehiengo zabal batek bere burua ezkertiar jotzen du, baina zoritxarrez ikusten dugu gure instituzioetatik bultzatzen diren politikak, eskuindarrak, atzerakoiak eta immobilistak direla. Beraz, hori da proposatzen dugun aldaketa bat. Buelta emotea eta Bizkaiko soziologiarekin eta behar politikoekin
eta sozialekin konektatzen duen instituzio foralak izatea. Dozun, ez da, baina, bueno, ni gaztia izaten nik esango dut, gaztioi agian bizi proiektu bat egiteko edo garatzeko behar dugula etxe bizitza bat non proiektu hori garatu aldugun. Badaude beste lehentasun asko, enplegua bebai, kezka nagusia, horretarako usteot reforma laborala oso onuragarria izan zela. Baina, bueno, esaten dudana, gaztientzat usteot etxe bizitza bat lortzea da gure kezkaren nagusiena. Ekonomikoki abanguardian sortu kokatu bar garela, baina honekin batera sozialki ere abanguardian kokatu bar garela, eta hor jauzi bat eman behar dugu. Bizkaiko mapari begiratzen badiogu nahi duzun indikadorearekin, ekonomia arloan, enplegu langabezi arloan, eskola porrotaren arloan, Bizkaiko mapa bi koloretan marrazten da. Alde batetik badugu Bilbo Handia, Busturialdea, Uribe Kosta, oso ondo kokatuta, eta bestetik ezkerraldea, mehatxaldea, enkarterriak bera basuago, indikadore txarrekin, eta hori ezin dugu, hor landu behar dugu, kohesio arloan landu behar dugu, inbertsio ekonomiko arloan, eta sozialistentzat hori lehentasun bat da. Eta Bizkaiko zahar-etxetako labeko langileek baraualdia abiatu dute gaur. Maiatzaren 15-tik 20 ari dira greban lan baldintza duinak aldarrikatzeko eta ratioak handitzea eskatzeko. Gora Lab sindikatua! ¡Erresidentziak! ¡Erresidentziak! Viendo a la Diputación que se implique. No puede ser que la misma Diputación esté robando a trabajadoras y a residentes. ¡Erresidentziak! ¡Erresidentziak! ¡Zaintza sistema! ¡Publikoa! ¡Zaintza sistema! ¡Publikoa! Eta iritsi da dagoeneko umore azokaren 23. edizioa Leioara. Ikuskizunak atzo hasi ziren eta igandera arte luzatuko dira. Herriko kaleak artez, kolorez eta dantzaz josiko dira. 43 konpainiaren 90 emanaldi eskainiko dituzte udalerriko 17 espaziotan. Bueltan da umore azoka. Kale artisten azokak Leioa arte estenikoz beteko du asteburuan. Nik uste dut beti bezala danetarik ikusteko aukera ikusteko dugu, ezta? Alde batetik dantza, bai antzerkia, zein zirkoa bebai eta akrobaziak eta bebai ikusteko aukera ikusteko dugu, beraz, danontzako plana be egiteko aukera. Umore azokaren 23. edizioa maiatzaren 18-tik 21 bitartean ospatzen ari da, eta egun horietan 80 emanaldi ikusteko aukera dago. Badeko guze produzio mailan 300 bat pertsona eskatu da bezala akreditazioak bertaratzeko, eta nik uste dute gero eta indartsuago dagoen azoka badala, eta benetan gure sektorarentzako gauza polita eta interesgarria. 43 konpainiek bizituko dute Leioa, emanaldi guztiak aire zabalean dira. Leioako auzotako plaza, kale eta atzokoetan eta doakoak dira. Disiplina askotariko ikuskizunak biltzen ditu azokak. Dantza, antzerkia, zirkua, performantzak, pailazoak, ibiltariak eta musika. Gainera euretariko asko lehenengo aldiz, ezta? Jarriko dabe euren ikuskizunak gure esku, eta nik uste dut hori eskertzekoa dela eta posposik. Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Eusko Jaurlaritzaren babesarekin Leioako udalak antolatutako azokatik ia 20 euskal konpainia sortzaileen plazan izango dira. Eta horien artean dago Arrobia dantza taldea. Fusio bat, poesia, musika, dantza, bideomapina, musikariak zuzenean, arpa, biolina, biolontzeloa, pianoa, 3 dantzari dantzatzen, eta eszenografia gisa bideomapin bat. Ostegunean, Arrobiak geurera izeneko ikuskizuna estreinatu zuen Leioan. Eta oraingo honetan, geurera emanaldiarekin etorri gara, lehen da biziko antzezpena, estrenaldia,
eta bueno, pizka bat urduri gaude. Entzegu ordu pilo dira, guztia uztartzeko, koordinatzeko, batez ere konkretuki emanaldi honetan izan da besteak baino askoz gogorragoa, zeren hemen dago dana segundura enkajatuta, bai mapinan egite ditugun mugimenduak kuadratuta, bai ahotsarekin, orduan izan da pizka soramena eta atzo gaueko 11etan ondino hemen geuden fatxada honetan pizka bat azken hartuko gauzak kuadratzen, ez? Eta horien artean dago ere, aukeran dantza taldea. Piskat urdure hau, estrenotan beti piskat urdure gaude, eta ze erantzun dakan jendien, hor piskat irriketan gaude, eta bueno, estreno korrela dira. Ez dakite momentu honen aizeten dan estreno bat ikustea ikuskizuna, baina bueno, tokatu zaigu, eta hemen estreno dakata kontentu. Aiurri izeneko emanaldia estrenatu du aukeran dantza taldeak, eta harrera bero bat jaso du ikusleen partetik. Mugimenduari irekitzeko ariketa proposatzen diote publikoari. Mugimendua da urratz nagusiena, eta mugimendua azken finean dantza da. Eta bueno, mugitzen ganienen beti desplazamentu daude, eta gero desplazamentuetan barruko sensazio guztik ateratzen zaizkigu, bai? Eta orduan, bueno, hori adierazten ari gea ikuskizun hontan, ez? Zenbait galdera botatzen ditu jendiaren zan, ze erantzuna dakate, bakoitza bere erantzuna aukiko du, eta bueno, horrela, nundik handi joan historia, baina barruko sensazio zeintzu diran jendiaren gan. Ostegunean abiatu zen umore azoka eta igandera arte eszenikoez gozatzeko aukera egongo da Leioan. Eta kiroletan, buelta da Gasteizen Sagardo bolei txapelketa misto eta inklusiboa. Miakatuz Kirol Klubak antolatu du 6. edizio hau eta LGTBIQ komunitatearen eta emakumeen eskubideen aldeko borroka sustatzea du helburu. Eta Deportibo Alavesek Mendizorrotzako ateak irekiko ditu zaleentzat maiatzaren 23an eta 24an. 100 pertsonek instalazioak bisitatzeko aukera izango dute, abonatuentzako zozketa baten bidez erabakiko da nortzuk izango diren sortedunak. Izena emateko epea maiatzaren 21 arte egongo da irekita. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara besterik ez guratetik, horrek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak.
Gu astelehenean itzuliko gara, baina bitartean gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzun aldiro amaika.eusatera.dora eskuragarri asteburuan. Azkenean, ni ikusentzunezkotan baldin banago dara kasualitate hutsez. Nik ez nuen pentsatzen txikitan hau egin nahi nuenik, edo niri gustatzen zaidana oro har da historia kontatzea. Eta orduan, aldi bakoitzean, historia bakoitzak soineko bat eskatzen du. Eta batzuetan izango da dokumental bat, eta beste batzuetan izango da fikzio bat, eta beste batzuetan izango da liburu bat, eta beste batzuetan izango da kantu bat.